bigarren postua gaurko lasterketan, etxeko errepideetan, eta garaipentzat hartu behar daien eguna. Claro, azkenen kriston karrera ona egin deu talde bezala, eta hori oso gustora emandako rendimendua dagatikan, eta azkenen azkenen besti ikusten dituzu batea iristen deanen profesionalak eta hola kriston argazki politxa gala, eta azkenen gaurrik erretanik argazki hori ateatza lortu deu, eta biok batea iristeakin oso pozik ez. Beste behin ere, eta ez da lehenengoaz bigarren ez da hirugarrena, tropeleko indartsuena bezala aldarrikatu duzu gaurkoan. Azkenen aurrek urtean ikusi zen lehenengo deskargan karrera nintzala, ez? Eta gaur hasieratik nahiko azkar jungea, eta gero hor nik uste 30 taldetxon bat hola inda justo deskargaruntz juten, eta gero nik jode atzetikan eta tope jarri naiz, eta ez dakitzen batek koronatuko genuen 10 inguruko doa. Taldeko 3 jungea, eta gero bigarren deskarga eta gero Iker sartu da, eta hori hasi geha atakeka, eta Iker telkon bat eta ni jungea, eta hortikan metaraino ez. Horrelako emaitzek eta bilatik etorrita hurrengo 2 astetarako sentsazio bikaina emango dizute eta moralez gora. Azkenen asko gustatzen zaizkit uztaileko itzuli hauek, eta gogo handiz, igual Zamora ez da hain gogorra, oso laua da, baina oso talde ona eramango dugu gara, eta ikusiko dugu ze alde egin.